Penélope Cruz, Madrilen jaio zen 1974. Urtean. 1980-ko hamarkadan hasi zuen Cruzek aktore ibilbidea oso gazte, eta ezagun egin zen Bigas Lunaren Jamon Jamon eta Fernando Truebaren Belle Époque filmekin. Truebarenak atzerriko film honenaren Oscar saria irabazi zuen gainera. Espainiako hainbat ekoizpenetan egin zuen lan hamarkada horretan, Fernando Colomoren Alegre Manon Tropo eta El Efecto Mariposa, eta Álvaro Fernández Armeroren Todo es Mentira eta Brujas, besteak beste. ¿Alguna pregunta más? Pedro Almodóvarrekin egindako pelikula batekin, jauzi nabarmen egin zuen Cruzek, 2000-garren urtean Todo sobre mi madre pelikulak atzerriko film honenaren Oscar saria irabazi baitzuen. Orduan hasi zen aktorea, Ameriketako Estatu Batuetan lan egiten. Oso denbora gutxian, izar artean egotera heldu zen. Ialdi berean filmatu zituen Matt Damonekin All the Pretty Horses, Nicolas Cageekin Captain Corelli's Mandolin, eta Tom Cruiserekin Vanilla Sky. 2009 urtean Oscar saria jaso zuen lehen emakumezko aktore espainiarra izan zen Cruz, Woody Allenen Vicky Cristina Barcelona filmean egindako lanari esker. Gerora, berriro egin zuen lan Allenekin To Run With Love filmean. Pare sesto con la luce accesa. Credimi, non era vergine. Izen handiko beste hainbat zinemagilerekin ere aritu izan da aktorea. Rob Marshall, Ridley Scott, Kenneth Branagh eta Asghar Farhadi. Iaz, ohorezko Cesar saria eman zion Frantziako Zinema Akademia Cruzi haren ibilbideari aitortza egiteko. Aktorea hirutan lehiatu da Donostiako Zinemaldiaren sail ofizialean. Todo es Mentira, Bolaberunt eta Benuto Almondo filmekin. Donostia saria jasotzearekin batera, Olivier Assayas zuzendariaren Wasp Network filma aurkeztuko du gaur aktoreak. Eta Donostia sarietako bat izateaz gain, Penélope Cruz aurtengo zinemaldiko kartel ofizialaren irudia da.